Dendariak saritu, detetan da, pasa, nik bestela duen, kada saia guztian. Bueno, hau ikusita zueze uste dezue egin deula. Norberan izena bete holan txarteltxo baten, kaja baten sartu eta 100 euroko sarizea. Sarizea bat, 100 euro. Zeinek betela iken izena. Irien behin eta bidan azara duzera. Bueno, irien behin. 100 euroko sarizea. Baten izena jarri euskeratzen. Dendaria, sarizea eta irabazi. Horri, hone oso ondo amartundu eta zure izena jarri, honi, harakin honi, eta gero dik sosketa batean parte hartu, dendariari... Hori da, 100 euroak zeinentzako dien ez du jartzen. Horregatik, izango da norberan dako. Dendaria da, Horte dijo kontua. Eta dendari beste zerbait jaioko. Hori da, hau da gutxi gora bera, etxeetara, Zumarra Horretxu Legazpiko etxeetara, iritsi zen kartulina edo txartel baten alde bat. Hau da, alde bat. Eta, nahiko intuitiboki nahiko ondatzea ezuen ondien nola joan daiteke. Euskera, balio gantzia eta da. Helburua, bezero euskaldunen hizkuntza ohituretan eragitea. Bezeroa, kasu honetan. Baina, azpi helburu bezala, dendariak saritzea, euskarazko zerbitzua eskaintzeagatik, eta herritarrek dendariak saritzea, zerbitzu hori eskaintzeagatik. Eta pixka bat, kokatuko dugu nun. Urola Garaia mankomunitateko oparitarako denda. Urola Garaia mankomunitatea esaten dugunen, Urretxu, Legazpi, Ezkio Itxaso eta Zumarra. Aigea. Ezkio Itxaso oso herri txikia da eta denda bakarra denda, bai. Hori izan, oparitarako dendak bakarrik. Bai. Arrazoituko dugu... Eta Ezkio Itxaso. Arrazoituko dugu, zergatik eta zer dan... Oparitarako denda, janaria saltzen eztan denda ia danak. Ia danak edo. Arrazoituko dugu hori zergatik. Pixka kontestua. 2006an, Urola Garaia mankomunitateen mailan, merkataritzen euskaraz ekimenari ekin zitzaion, eta 2008ko balorazioetan, merkatariak euren lana egiten ari zirela ikusita bezeroen implikazioa, bilatzea jarri genuen helburutako bat. Hau da, baditugu mintzalagunak egin dira merkatariekin, erreferentzi taldea baditugu ikastaroak urtero eskaintzen zaizkie, eta erantzuten dute. Baina, nahi genuen pauso bat ema eta bezeroen lana iritsi. Eta hortarako, hauxe antolagun duen edo programa honekin hasi ginen emunen koordinazioarekin, hori dena mankomunitatea mailan emunen koordinazioarekin egiten dugu. 2009ko otsailean lehen bilera Ezkio Itxaso, Urretxu Zumarraga eta Legazpiko euskera elkarteekin. Noski, bezenoen gana iristeko, lehenengo referentzi taldea edo euskara elkartearen dituen, da haiekin lehenengo harreman bat, eta helburuaren berri eman genien. Aizue, bezeroen gana iritsi nahi dugu. Zer egin dezakegu. Hausnarketa prozesu bat hasi genuen eta maiatzerako geratu ginen. Argi genuen, euskarazko zerbitzua eskaintzeagatik bezeroek dendaria saritzea nahi genuela. Hartara bi aldetara ikin genulako. Euskarazko zerbitzua 3 mailatan bereizi genuen. Ez genulako nahi, dendari erradunak kanpo utzi. Orduan, hor 3 puntan azaltzen diren, 3 horiexek izan ziren, 3 maila. Euskaraz ez jakinaren dendako horretula zerudea euskaraz dutenak, hori baloratu, kostatu horren euskaraz zerbitzaten saiatzen zirenak, eta zerbitzua euskaraz eskaintzen zutenak. Kutxa bat jartzea proposatu zen, denda bakoitzean, eta bertan, kutxa horretan, botoa emateko aukera eskaintzen. Kutxa gitarra ditut, Mordoska bat, horreuzina bildu egituna, nahi baldin baduzue, hartu eta pasatu dituzteko pixka bat erdan, hauze da, eta ez daula gehiago.
hauxe da kutxa. Kutxa txiki xamarra ez da. Baina sartu zidan, eta danak, botoak, Danak Zer die, baina ikusteko edo hartzeko? Zuentzako, bai. Hauek dira jasotako. Orduan, kutxa bat jartzea proposatu zen denda bakoitzean. Herritarrek euren botoa bertan sartzeko. Lehen aipatutako 3 maila horietan. Eta lehen azaldu dizudan irudiaren beste aldea, dendariak saritu hauxetan. Hor ikusten duzu ezkerretara, zutabe handi horretan nolabait argibidek, eta eskubitan, 3 mailak kolorez berdinekin, bertan izena eta telefonoa jartzeko. Hor baita ere falta dena da dendariaren izena, dendariaren izena. Bai, hartu duten zea zaharra izango zen da, horixe eguneratzea. Ez eta azkena jarri hor, Baina, noski, dendaren izena ere bai. Pixka bat, dana argibide guztik eta gero zalantzak, ziur betzaizuela erabatari dauko. Denden eremua mugatu ingenun, oparitarako dendak, eta zergatik oparitarako dendak? Ikusten genulako, denda guztietara ez garala maiztasun berdinarekin juten, eta hurrengo puntu dien bezala, garaia mugatu genulako abenduaren 3-tik, hau da, estelaren egunetik, urtarriaren 7-ra, egu berri garaia. Orduan, janaritarako ziren denda, supermerkatu, edo fruta denda, edo guzti horiek, kanpaina honetan, alde bat edo ziren. Eta, zabalkundea nola egin genuen, zeren noski, horrek arazo batzu suposatu zizkigun, baina boto eman behar zutenak, euskaldunak izan behar zuten. Eta horrek arazo bat planteatzen zigun. Eta guk euskaldunen gana iristeko 2 bide erabili genituen, 3, alde batetik Zumarra Horretxun badago herri aldizkari bat, Otamotz izenekoa, eta bertan txertatu genduen lehen ikusi dezuen argibide eta puxtarrien horri hori. Legazpin, zein izango aldizkariaren bidez egin zen banaketa, eta Ezkio itxason etxez etxe banatu zituzten bota emateko aukera. Horretaz gain, denda bakoitzean ere aukera zegoen txartel batzuen bidez botoa emateko. Azaroan, kaxe eta puxtarrien banaketa prestatu genduen, eta komunikabidetara berria zabaltzen hasi ginen. Bai euskarazko, baita gaztelarazko komunikabidetara.